Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak egunez egun Iruñe herriko hotsak eta zaratak saiora. Urriak 27 dugu gaurkoa ostirala eta gaurkoan bi elkarrizketa eta Arantza Ibarra kolaboratzailea izango dugu. Baina beti bezala has gaitezen gaurko efemerideekin. Has gaitezen egunero bezala gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1275. Urtean Amsterdam sortu zen arrantzale herri gisa. Berehala merkataritza gune garrantzitsuan bihurtu zen eta garatuz joan zen gaur egungo Holandako hiriburuan bilakatu arte. Era berean 1682. Urtean Amerikan Pensilvaniako kolonia ingelesan Filadelfia fundatu zen. Urteekin garrantzia hartzen joan zen, Estatu Batuetako hiriburua izatera ailegatu baitzen. Gaur egun ez da herrialdeko lehendabiziko hiria, baina inportanteenetariko bat da. Jarrai dezagun gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta bihar Berriozargo entzunaretoan film laburren festival internazional bat eskainiko da. Fikbei izenburuarekin doakoa edo prezio simbolikoa dauka. Gaur arratsaldeko 8:30 Gaiarre antzokian kontzertua Symphony of Pink Floyd, sarrera 40 euro. Gaur ere gerosiago gaueko 9:00 Central Cafe antzokian beste kontzertu bat. Bi izango dira, bi talde The Gift eta Last Train. Sarrera 18 eurokoa da. Bihar gaueko 9:00 Central Cafe antzokian diska aurkezpena egongo da Mikel Urdangarinen eskutik. Margolariak lana aurkeztuko du eta sarrera 10 eurokoa da. Bihar ordu berean gaueko 9:00 Burlatako kulturetxean musika jaialdia, 6. Burlarrok 2017. Michael Schenker egongo da eta sarrera 32 eurokoa da. Ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko urriaren 27 Iruñe herrian. Azaroaren 2 hasiko da bidegorrien planean parte hartzeko fasea Iruñean ziklosare berriaren oinarrizko proposamena lantze aldera. Bi lansaioetan parte hartu nahi dutenek izena eman dezakete 010 948420100 edo mobilidadabildua.pamplona.es helbidean. Bestalde Iruñeko udala karrera egin die hartutako kalte zerebrala duten aurrekin jarduten diren bi elkarteri gaitz honi eskainitako nazioarteko egunean. Alkatea 3-12 elkarteko familiekin eta musika abantzako errehabilitazioko musikariekin izan da. Lezkairuk 13.000 metro karratuko plaza izango du auzoaren erdigunean azaro amaieratik aurrera. Alfredo Landa parkearen hegoaldean izango da, zabuak 4 egonleku, pergola bat, berdeguneak eta zuhaitzak izango ditu, eta baita bizikletak aparkatzeko euskarriak eta iturri bat ere. Bestalde, udalak koordinatzaile dinamizatzaile lanpostu berri baterako selekzio frogak egiteko deialdia zabaldu du. Komiruña elkarte publikoan lan egiteko da eta interesatuak eskari bat aurkezteko aukera dute azaroaren 6 arte.
Gaur Iruñako Gazteriaren etxean Rauan Dialo senegalarrak pop-rock A-eszena kontzertuei hasiera emango die. Saioa 7:00 hasiko da eta doako sarrera dauka. Azaroaren 4ean Kimera taldea ikusteko aukera izango da eta azkenik abenduaren 2ean The Offense. Arangunerekin jarraituko dugu. Udalak emakumeenganako indarkeriaren aurkako lehendabiziko kontakizun laburren lehiaketa antolatu du. Aranguren Ibarreko gizarte zerbitzuetako zinegotzigoak emakumeenganako indarkeria desagerrarazteko eta sentsibilizazioa bultzatzeko antolatu du. Xehetasunak udalaren webgunean. Eta zizurrekin jarraituz, zizur nagusiko kirol instalazio estalien handitzea eta zahar berritzea. Honen inguruko bisitak eskainiko diren azkenengo eguna da gaur, arratsaldeko 8:00 arte izango baitira, baina azaroaren 2 arte aurkezpenaren egunan honen inguruko erakusketa egongo da kulturetxean. Eta azkenik Antsoainen, aldizkako zergak eta satak borondatez ordaintzeko epea irekita, 2017ko bigarren seihilekoa. 2017ko azaroaren 20an bukatuko da epea eta xehetasun guztiak Antsoaingo udalaren webgunean daude.